edo ertzaintzak torturatu egin gaitu. Azken hamarkadetan Euskal Herrian tortura jasan duten 10.000 lagunen ordezkaritza txiki bat baino ez gara. Torturaren arrastoak 13 hildako ere utzi ditu. Gutako batzuk 2 edo 3 egun egon ginen inkomunikatuta, beste batzuk 5 egun eta beste batzuk 10. Eta denbora tarte horretan gure bizitzako unerik latzenetakoak ezagutu genituen. Azaldu ezina da psikopata horien esku egonda sentitzen dena. Inungo babesi gabe, mundutik bakartuta, haien esku zaude inungo kontrol judizial, mediku zaintza edo arreta psikologikorik gabe. Bakarrik zu, antifaz batek begiak estaltzen dizkizula, egun edo gaua den jakin gabe, kolpei, poltsa saioei, elektrodoei, bainerari, bortxaketei albezala eusten, eskutan pistola bat jartzen dizutenean, esekuzio baten plantak egiten dituztenean, zure ama eritetxean dagoela esaten dizutenean, zure anaia atxilotu egin dutela, edo zuren eskalaguna bortxatzen ari direla diotenean, bizi guztian jazartuko zaituztela mehatxuka, garrasiak, mehatxuak, malkoak, izerdia, zure goragaletan itota, konortea galtzea, gainean pisa egitea, eta ondoko ziegan torturatuen garrasiak entzuten dituzu. Eta horrela 3, 5, 10 egun. Garrasiak, garrasiak, garrasia, kolpeak, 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 poltsa, poltsa, poltsa. Torturaren ondorioak ez dira inkomunikatuta zauden egunetara mugatzen. Torturaren lekukotasun berri bakoitza infernuaren itzulera ekartzen du. Torturatu zintuzten poliziak ondoan ikusteak infernu bera ekartzen dizu gogora. Mehatxu berria jasotzen dituzunean ezin duzu ekidin infernu hori berriro bizitzeko ikara. Ezin duzu irudikatu ze gogorra den guretzat egoera horretan bizi izan dugunaren lekukotasuna adieraztea. Eta egiten badugu ez da errukia eragiteko. Ez dugu nahi inork halakori senti dezan gertatu zaigunarengatik. Nahi duguna zera da, errealitatearen gordinak herri hontako kontzientziak astin ditzan, eta guztion artean indarrak batu ditzagun tortura ezabatzeko. Poltsarekin torturatzen zaituztenean, orduak joan, orduak etorri, itotzen jarraitzen dutenean eta horretan segitzen dutenean eta bizitzarekin ere gogoratzeko indarrik ez duzunean, gailentzen den hiltzeko gogoa inork ez dezan berriro ere bizi, hori ez baita herio ez denik ikusten. Salaketa, jendeartearen konpromisoa eta mobilizazioa dira bere jardura politikotik tortura ezabatu nahi ez duen estatuaren aurrean ditugun tresna bakarrak. Horregatik, azken hilabetetan torturaren aurka abian jarri diren ekimenak txalotu nahi ditugu, eta zehazki eregile politiko-sozial eta sindikalen eskutik, Iruñean, martxoaren 25 eta 26an, burutuko den torturaren aurkako Esteban Muruetagoiena izeneko gizarte bateragunea. Hantxe izango gara, bat egiten dugu ekimenarekin eta dei egiten diogu gizarteari egitasmo gehiago abian jar ditzan tortura errotik ezabatzeko. Guk ere gure aletxoa jarri nahi dugu eta martxoaren 27an igandearekin deitu dugu manifestazioan parte hartzeko gonbitea zabaltzen dugu. Eguerdiko 12etan abiatuko gara autobus geltokitik. Eta Guardia Zibilaren zein gobernuaren ordezkaritzaren egoitzaren aurretik pasako gara jendea torturatzeari eta herri hau zapaltzeari utz dizaioten eskatzeko. Utz ditzatela armak eta osar daitezela euskal independentismoari aurre egiten modu demokratikoan, torturari gabe, atxiloketari gabe, bortxakeriri gabe, mehatxuri gabe, inposiziori gabe. Azkenik adierazi nahi dugu atxilotuen inkomunikazioaren amaitzea eta torturaren aurkako taldeak tortura ekiditeko proposatu dituen neurriak abian jartzea ezinbestekoa iruditzen zaigula. Hori da gobernuari eskatzen dioguna, inkomunikazioarekin amaitzeko. Dei egiten diogu euskal gizarteari hori lortzeko indarrak batu ditzan, eta martxoaren 27an hitzordu bat dugu Iruñan. Esaten dugun bezala, bukatu aurretik, esan nahi duguna da, ez dugu ulertzen nola Nafarroko parlamentuak ez dituen nahi nolabait ere testimonio hauek eta tortura hauek investigatu eta baita ere esan nahi duguna ezin digutela ostu hemen gertatzen ari dena jatikia benetan da gizartea jakin dezan. Lau tortura edo lau testimonio hauek ez dira bakarrak, 10.000 izan dira azken hamarkadetan Euskal Herrian suertatu direnak, kontestu horretan sartu nahi ditugu. Nahi ditugu baita ere liburuak nun aurkezten dira zenbat tortura izan diren Euskal Herrian, eta salaketa guzti hau egiteko eta torturaren kontra azaltzeko manifara egiten dugu.